Itsasoko epaileak orain du legea hortxe. Astindu du bere bandera txogorria, abiatu dira beraz. Martxan da Orezko txanda, Bigoko itsasadarrean. Pedreña da orain arteko erreferentzia, Pedreñak 19 minutu eta 24 segundoko denborarekin irabazi du bigarren txanda. Eta 20. segunduaren zain gara. Oraintxe bai, baliozkoa da irteera. Eta irtera honetan San Pedro eta Hondarribi oso bizi. Segundo batera Urdaibai eta Castro. Urdaibai gaurko honetan aldaketa batzukin bai. 3 arraulari eta patroi aldatu ditu Iker Zabala prestatzaile berriak. Eta tosta aldaketa ere bai bi gizonentzat. Gaur barruan dira Asier Astelarra eta Borja Biadero, Salvador ere bai. Normalean estropada asko egingabekoak dira hauek. Eta patroi lanetan esan dugu. Uribarren kanpoan besteak beste Zabal eta veteranoa Soriona Xantiri 41 urte bete ditu eta gaurko honetan. Eta Hondarribiari dagokionez aldaketa asko. Aurtengo ohitura mantenduz Mikel Orbañanosek 5 aldaketa gaur bera sartu da aurreko lanetan. Istriborretik hor dira baita ere Zelaia eta Oser Zaldai eta Ababorretik Aznar eta Elzo. San Pedrori dagokionez aldaketa kopurua laukoa dugu. Gaur barruan Larrinaga hor da, baita ere Fernandez, Larrauri eta Etxabe. Eta, bueno, Paldak atzokoaren ostean aldaketa batzuk egitea erabaki du eta momentuz bizkor abiatu dira eta buruan dira. 2 segundo San Pedro, Hondarribi, Urdaibai eta Castrori. Nagusi momentuz San Pedro. Eta Castro liderra aldaketekin gaurkoan. Patroia bikuña da. Jimeno kanpoan da gaur eta 3 mutil sartu ditu. Bata bere konfiantzazkoa Joseba Fernandez. Eta bigazte Lonbera aurreko lanetan eta Luismi Villar. Eta gaur hankeko lanetan Toni Montenegro da. Eta tosta aldaketa Iurgi 3-goienarentzat. San Pedro buruan indarrean, Hondarribi 2 segundora, 3 segundora une batez. Eta Urdaibai eta Castro pixka bat atzeraseago ikusten da San Pedro tarrak gaur pixka bat azerre edo irten direla atzokoaren ostean Baserri. Bai, legez zarrea bezala, txapa azkarrakin lemailen buru hartzea. Eta nik uste dute kirolen honetan luzerako lan hauetan beste kiroletan gertatzen ez den bezala hemen aurre hartzea izaten da helburua eta behin burua hartu ezkio eusteko denan arteko lan horretan xamurrogo izateko asmo horretan San Pedro horrela atera da estropada puskatzea atzo 7. egitea lortu zuten ez zuten beren ustez lantxukun egin horre ez ligan kasgora bota, baina nik uste punto mordo bat galdu zituztela eta hori konpondu nahiean nik uste oso azarre atera direla eta oingoz emaitza oso onakin ez. Hor dira San Pedro tarra, egurrean gaur, Aitor Baldak esan zigun atzo estropada ostean, alboko olatuarekin ez gara ongi moldatzen, ez nago konforme. Eta gaur, bueno, nola abiatu den Libia trainerua Baserri. Eta ikusirik batxando hontan lauki daue, lau talde hauek ze prestakuntza erakusten ari diren orain arteko estropada hauetan, ez? Eta hori denai San Pedro, Castro, Hondarribi, Urdaibai, 4-5 segundo atzetik lehenengo luze honetan asko da, ez? Ikusi berda, horre indarrak jasotzen jakinin berdie bukaerako, horre oso talde gogorra dira lauek ere eta horre pixka bat aurretik gehiegi atxu ezkeo edo indarra gehiegi jarri ezkeo oindik beste 3 luze geratzen dieta. Bai, baina errenta handia hartu dute. Orain artean lehenengo luzean ez dugu ikusi beste 5 jardunalditan horrelako nagusitasunik Orezko txandan. Garbi aurretik, Garmendiaren agindutara Libia ontzia. 5 segundo aurkariei, Urdaibairi 6 une honetan San Pedro gaur benetan bizkor abiatu da. 3. kaletikan erakustaldea, ez? Eta erakustaldi emanez, ez? Lehenengo luzean 4 segundokin ziebogo hori eman eta ateratzen badiote beste guztiak erne ibili beharko dute, ez? Eta Pedreñaren denbora hobetuko dute. Pedreñak 4:43 markatu du aurreko garaileak, hortxe, segundo bat, 4:42. Oraingo honetan San Pedro tarrentzat, 5 segundora Castro, Hondarribi eta Urdaibai 6 segundora.
eta behin-behineko sailkapenean San Pedrorentzat momentuz gauzak oso txukun, oso egoki. Baina Erne, Castro hasi da eta motorra pixkate berotuta ez dutzen eta bigarren kokatu da. San Pedro Castrori 4 segundo, Hondarribi eta Urdaibai urrutiago 7 segundora maniobra ostean. Hemen lehen ziabogako lanak aztertuko ditugu orain Jose Luis Erkiziarekin. Bai, bakarrik hor ikusi da, bate arazorik gabe San Pedrok hirugarren kale horretatik ziaboga ona emandula, eta besteak parekotasun handiakin beste hirukideak, ez? Baina onak, maniobra onak, garbiak. Bai, garbiak onak, eta nik esan nuke, ontzia batek eratu gabe, beste hiruak Urdaibai lehenengo kaletik, Hondarribia bigarrenetik eta laugarrenetik Castro batera atera direla, ez? Oain badirudi Castro zertxo bat Hondarribi eta Urdaibairi ateratzen nahi dela, baino hemen ateratzen nahi den handina nik uste dute San Pedro dela bere hirugarren kale horretatik, ez? Haizea aldatu egin da orain hegoaldetik itxuraz eta 5 kilometro terdi eta beste neurketa bat egingo dugu espadan. Behar bada antzematen da mugimendutxoren bat haizeari dagokionez eta ontzi hauen kaltetan izan daiteke behar bada, ikusiko dugu. Momentuz, San Pedro nagusi 6 segundora Castro, 8 Hondarribi eta Urdaibai eta tarte ederra lortu du San Pedro. Bai, eta erritmo ez oso bizia, erritmo estropa de ritmo jatorrean edo nik uste dute neurri politian, ez? 36 paladakin, horre ikusi ditugu orain artekoa, 37, 38, eta ni horre palada bajuko gustoko nuke 18koa baino 36koa, horrek esan nahi du neurriz eta ontzi orekatua da matela, eta oso ritmo polita, esan nuke indarra eta luze egiteko arraunkera, ez? Une honetan haizea hegoaldetik eta 8 kilometro orduko baserri. Neurtu berria da datua eta aldaketatxo bat antzematen da, eta aia nola moldatzen diren orain Orezko txandako oilar handi hauek. San Pedro oso ondo gau, San Pedro indarrean ies egin dute lehen txampatik eta nik uste dute arantza ere barruan dutela, pentsatuz azken bi jardunalditan puntu asko galdu dituztela eta abantaila ikaragarria eman diotela Castrori zelkapen nagusian. Atzo bigarren postuare galdu zuten, Hondarribi oso ondo ibilitzelako, oso erregular ari dira Urbañanosen gizonak, baina gaur San Pedro apuntera irten da eta seguru gaur baldak zerbait aldaketak egiteaz aparte, neurriren bat edo pentsatu duela baldintzak ikusita, arriskuren bat igual hartu eta momentuz asmatzen ari dira. Bai, ni uste dute San Pedro ligari begira ez dagola, ez? Hori, bandera bat edo beste irabazteko aukera bali badauka, oso ondo, ez? Bigarren estropadan Portugaleten jokatutako irabaztea lortu zuen, ni uste dut denboraldian zehar aurreneko estropadetan ere beste estropat irabazizun eta neguan talde osatzeko izan zituzten arazoakin eta talde osatu eta oso talde lehiakorra lortu zula Aitor Baldak, baino ni uste dut ondorena, atzokoan ondorenan erakutsi nahi dutela non dauden, ez? Ligari begira punto mordoa galdu dute atzoku horretan, liga lortzea nik esango nukile ezinezkoa dela, baino estropada lantxukunak egin posible dira egin, eta gaur izan daiteke hoietako bat, ez? Taldekide gogorra dira, nik uste dute lauak ere oso zelkapenean goien daude, talde indartzuena dira, eta lan erdita ia amaitzea iristen nahi dien honetan. Aurretik Castrori 6-7 segundo diferentzi hori izatea beren alde esanguratsua da, ez asko esan nahi du beren alde. Une honetan San Pedro Castrori 7, Hondarribi eta Urdaibairi 11, aurreko txandakin konparaketa eginda. Oraintxe izango dugu datu zehatza maniobran, baina maniobra horretik San Pedro Pedreñaren demorak hobetzen ari da 3 segundotan, Erne beraz. Hemen dator San Pedro, garbi aurretik. Pedreñak lan erditan 9 minutu eta 11 segunduko demora markatu du. 9 eta 28, hori da. Ia 2 segundo hobeto Kantabriarrak baino. 9 eta 28, 7 segundora Castro, Hondarribi eta Urdaibai 11 segundora. Ea nola amaitzen duten maniobra hori. Parean, zertxo baita aurretik behar bada bermeotarrak, baserri.
Bai, hor niko parean ikusi dira txopak irterako lerru horretatik ateratzen, ez? GPS-ak Hondarribiren aldeko segundutxo bat markatzen digu, baina Erne San Pedrorekin, San Pedro 9-28 une honetan hautagaitza sendoa gaur bandera irabazteko, behin-behineko sailkapenean gero, Erne hor izan daitezke eta gora berak. Pedreña eta Zarautz Castroren aurretik genituzke une honetan, gero Orio, Hondarribi 6. Urdaibai 7.